Kaixo berriazale, ikusten duzu gaur kaba botella eskuan hartuta gabiltza. Oraintxe, gaueko 9ak pasatxo, Donostian gabiltza, Donostian sartuta dabil korrika, arratsaldeko 7ak baino lehen sartu da, eta kaba botella galdetuko duzuen nolatan ote daukagun. Oraintxe bertan korrikak kilometroen erdiak gaindituko ditu, hementxe izango da, Donostian ibai ertzean, 1267. kilometroa. Prentsako taldeak ez du lan handirik izaten, korrikan bertan, furgoneteroekiko harremanean eta, baina lantxo txiki bat bai jartzen digute urtero, eta izaten da, korrikak erdia gainditzen duen horretan, ospakizun txiki bat izaten da, eta horrako kaba ekartzea izaten da prentsako kide lana. Aurten ere kaba erosi dugu, beraz, oraintxe bertan irekiko dugu. Goizean sartu da korrika Gipuzkoan, Lizartzatik barrena penditu du Nafarroa Gipuzkoa arteko muga, ondoren Tolosa, Hernani, Andoain, jendetza handia izan dugu hor bai errepidean, bai eta errepide bazterrean ere. Eta ondoren, badakizue, kilometro berezi bat izan dela aurtengo korrikan, hain zuzen ere gaur lauak laurden gutxian izan da, Hendaia eta Irun arteko muga elkarrekin gainditu dute Santiagoko zubi hori elkarrekin gainditu dute Euskalgintzako eta Euskal Herri osoko instituzietako arduradunek, mantxo egin dute, lekukoa eskuz-esku pasatuz, 27 lagun izan dira denera, argazki esanguratsua benetan, orain lana izango da, bihartik aurrera gaur argazkian ikusi dugun hori benetan egikari zen ote den ikustea. Bihar Bizkaian izango da korrika, goizeko 10ak aldera Ondarroa pasako dugu, ordu biak aldera Lekeition, eta arratsaldean Gernika-Lumon izango da. Bihar ere izango duzu gure berri, eta ondo izan.